Harry Nomadak dirá. Nomadak. Servirá Harry Nomadak. Nomadak. Ba, etxe finkorik gabe, hemendikara, handikona dabilen jendea. Usoen eta kurriloen antzera. Adibidez, Afrikako pigmeoak, edo tuaregak, beduino arabiarra. Ah, eta mundu osoko elurpanpinak. Elurrezko panpinak nomadak? Zer diozu? Ez ba, ez atzarete inoiz uhartu. Elurra iristen denean elurrezko panpinak agertzen dira. Eta elurra joaten denean, desagertu. Usuak eta kurriloak bezala, baina alderantziz. Hotzetatik aldegin beharrean, hotzaren atzetik duaz beti. Arrazoi duzu, tira ez nuen horrela inoiz pentsatu. Baina gaixoak, urte guztian, maleta prestatu eta neguaren gibeletik bueltaka. Horra behar du gero ez da, herri batera iritsi orduko, bertako ohituretara moldatu orduko, bertako txoko guztiak ezagutu orduko, ospa egin beharra ez da. Eta aldi oro lagun berriak egin beharra. Lagunak egitea polita da, baina derrigorrez, etengabe horretan aritu beharra. Amai gabeko negu batean bizitzea ez da, epeltasunik jaso gabe. Aizue, eta negua guk epeltzen badiogu? Ez dakit. Zaldiak ahotik alde egin dit. Maiz ez dut jakiten zer esaten ari naizen. Astoak, astakeriak. Era ez, oso ideia, ona izan da, asto. Gertatzen da, negua gainean dugula eta harin beharko dugula den, ezta? Ez dut jaulertzen. Tira, oso argi dago. Elur panpina etorri egingo da eta ordurako ongi etorria prestatu beharko dugu, bai? Elur panpina etorriko da eta berak gure etxea berea ere badela sentitu beharko du. Hori da, baina nire ideia izan da, ez da? Ongi etorrirako abestia prestatuko dut. Eta nik ongi etorri pankarta erraldoi bat prestatuko diot. Xarmanki, eta zer egingo dut nik? Lasai, sator, oso azkarra zara. Eta herri honetako bazter guztiak ezagutzen dituzu. Zerbait buruatuko zaizu. Eta bestela lagundu guri, ez? Badakit. Herriko plaza, parketa, txoko guztiak erakutsiko dizkiot. Eta berehala bertako sentituko da. Mostri, oso ideia ona, sator. Ba, hasiko gara. Bai. Pankarta prest. Zer gehiago falta zegu? Herriko txokoen murala idorrago nenda gargero. Ea? Dotorea, Begira, txipitxapa egiteko errekaren irudia, frontoia, plazakoa, zepoak. Ideia parta izan duzu, sator. Eta... Eldu? Ongi etorri gure herrira. Ongi etorri gure gelara. Ongi etorri gure mundu txikira. Ongi etorri gure mundu txikira. Ai, Xarmanki, dena prest dugu? Elurrezko panpina iristea falta zaigu bakarrik. Hori da, aizue, ez dakit, bakoitza bere postura, ez da? Bai! Ea! Preste? Lagunok? Bai. Nik ere gauza bera pentsatzen dut. Baina, agian oraindik? Ez. Ez da etorriko. Ja, elurrezko panpina nomada. Pentsatzea ere... Fantasia gehiegi, ez da? Tira, fantasia gehiegi inoiz. Ez da fantasia gehiegi, asto. Hori da, ez aldugu arratsalde goxo-goxoa pasa hirurok elkarrekin? Hori bai. Hala da, izu, ideia bikaina izan duzu, oso ongi pasa dugu. Eta ezkezkatu, asto. Gainera orain, afaltzeko ordua dugu. Guazen? Guazen. Ea, txukulutzi. Tila. Eta bagoaz. Ongi etorri gure herrira. Ongi etorri gure gelara. Gogoratu, astelenetik ostiralera, saio berriak ETV Irun.
Bideo guztiak ikusteko, saioaren webgunean sartu edo 3-3-ren aplikazioa deskargatu.